2015ko maiatzaren batean okupatua izan zen Firestoneko lantegia izandakoa, eraldia deituriko jardunaldien baitan. Hortik aurrera, Firestonek lantegi berreskuratu izaten jarraitzen du. Bertan, hainbat proiektu autogestionatu aurrera eramanez. Batzuk aipatzearren, liburutegia, tailer mekanikoa, aroztegia, forja, laborategi jakerra, postun tailerra, okindegia eta elikadura burujabetzan oinarritutako beste asko. Hortaz gain, bestelako proiektu eta ekimen batzuk aurrera eramateko ezinbesteko espazio eta azpiegitura da. Hala ere, lantegi honen biziraupena arriskuan dago, inguruko beste eraikin batzuekin batera. Eremu honetan, 250 etxe bizitza eraiki nahi ditu Gailurralde SL enpresak, PNV-ren babesean eta urtebeteko epean. Proiektu zapaltzaile hau ez dugu modu isolatuan ulertzen. Azken aldian, gero eta ageriagoa da, hiria interes ekonomiko jakin batzuen arabera antolatzen ari direla. Are gehiago, turismoaren industria MP biziren hiri honetan. Donostian ez dugu denok leku bera. Inguruko periferietan erdigunetik kanporatutako bizilagunentzako lotokiak eraikitzen ari dira. Turistak erdialdera, auzotarrak kanpoaldera. Ainorgatarron iritzia kontutan hartu gabe, diseinatutako proiektu honek zeharo aldatuko du auzoaren bizitza. Inposatutako proiektua eta horrek suposatzen duenaren aurrean, funtsezkoa ikusten dugu Fires defendatzea. Batetik, proiektu autogestionatuak ahalbidetzen dituen espazioa delako, eta bestetik, aipatutako hiri ereduaren aurka egiteko. Momentuz, gure asmoa orain arteko jardunarekin jarraitzea da. Horren harira, aprobetxatu nahi dugu, larumat honetan izango den udazkeneko jaialdira etortzera gonbidatzeko. Hala ere, ezin dugu aztu Fires arrisku egoeran dagoela. Horren erakusle, goizean izan dugun Gailurraldeko langileen bisita. Gaurkoan, barrura sartzea ekidin diegu, baina saiatzen jarraituko dutenez, adi egoteko deia egiten dugu. Asamblada gaur, seitan, Firestonen. Aurrera Fires lantegi berreskuratua. Rera! Firesetik ez dira pasako. Gora gune autogestionatuak! Gora! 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 Gira pasako!